Bueno, egunon, Olatz eta Leire Iparragirre gara, Lanuntziatik ikastetxekoak eta Pasaiako badia. Nolakoa da arnasten duguna airea, izeneko proiektua azalduko dizuegu. Ikerketa zientifikoko edozein lanean bezala, lehenengo pausoa hipotesia planteatzea izan zen. Kutsadura atmosferikoa esatean zeri buruz hitz egiten genuen, eta gure zonaldeko arnasten genuen airea nolakoa zen jakin nahi genuen. Hala nola, zein faktorek eragiten zuten aire kalitateari eta zer nolako irtenbideak aurki genitzakeen arazoaren ebazpenerako. Behin hipotesia izan da, ikertu behar genuen zonaldera mugatu ginen. Pasaiako badia. Jaizkibel eta Ulia mendien artean, Oiartzun ibaia itsasoratzen denean sortutako portu naturala da. Puntu estrategiko honek ez du bakarrik ekonomiari eragiten, baita alboko herrien aire kalitateari. Adibidez, Pasai Donibane, Pasai San Pedro, Trintxerpe, Pasai Antxo, Lezo, Errenteria eta Donostiari Herrera eta Altza auzoak agertzen baitira. Hurrengo argazkietan, hipotesian planteatutako emisio foko izan zitezkeen puntuak agertzen dira. Lehenengoa, Iberdrolako zentral termikoa Donibanen, gero txatarra zamaketa lanak eta N1 errepidea. Arrazoi honengatik aukeratu genuen lana horrela ateratzea. Ez bakarrik mikrobiologia munduan hasteagatik edota airean agertzen diren mikroorganismoak ezagutzeagatik, baita egunero arnasten dugun airearen kalitatea nolakoa den jakiteko. Eta, hipotesian aurkeztutako galderei erantzuna aurkitzeko. Beraz, behin helburuak argi genituela, lanarekin hasi ginen eta informazioa bilatzen hasi ginen. Informazio teorikoa eta praktikoa bilatu genuen eta horrela erabaki genuen airea nola zertu. Hiru hezkuntza inguru desberdin aukeratu genituen, lehenengoa baselinarekin prestatutakoa partikulak jasotzeko, bigarrena TSA, bakteria aerobien hazkuntzarako, eta hirugarrena onddo eta lizunen hazkuntzarako agar-zapek dogs. Behin plaka aukeratuta, lagindu behar genituen puntuak aukeratu genituen, horretarako kontuan hartu genuen herri barneko puntuak izan behar zirela eta baita errepide eta portu alboko puntuak. Lehenengoa, Buenabistan kokatuta dago, bigarrena geltokian eta laugarrena ere errepide albokoa Kaputxino auzoan. Gero herri barnekoak Blas de Lezo kalean dago hirugarrena, bosgarrena Zumardian eta seigarrena Amarretxeta kalean. Behin ikerketa egiteko modua eta lekua erabakita, laginak hartzen hasi ginen. Hainbat asteren zehar errepikatutako prozesua egunero plakak jartzea eta jasotzea izan zen. Jaso ondoren, eskolara eramaten genituen eta hezkuntza inguruak 48 orduz 37 gradutan inkubatzen genituen. Inkubatu ondoren, hauek kontatu lupa binokularrarekin eta horrelako tabletan jartzen genuen geroago zentimetro karratuko eta metro karratuko kontzentrazioa kalkulatzeko. Tabla horietan onarrituz, grafiko batzuk egin genituen, puntuen arteko konparaketa egiteko, astearen zehar evoluzioa ikusteko eta baita ere ikusteko zein faktoreek benetan eragiten zuten. Eta haien artean aurkitu genuen garbi asko eguraldia. Eta horrek nola eragiten dion, partikuletan, euria edo izea egiten duen egunetan aurkitzen ditugu gailur handienak eta mikroorganismoetan ordea haizeak oztopatzen du haien hazkuntza eta hezetasuna dagoen egunetan gehiago handitzen dira. Orduan, ikus ezagun orain azterutako aste baten adibidea. Lehenengo puntua, ez dago portuen jarduera lanei buruz, ez dago zona aktiboenean. Horregatik, hala ere, partikula kontzentrazioa nahiko altua da, eta mikroorganismoetan ere 50.000 behera dira, baina nahiko handiak dira. Bigarren zona errepidean bertan dago kokatuta, autobus eta tren geltokien arteko gunean, eta beraz, han aurkitzen ditugun partikulen jatorria trafikokoa izan daitekela, esan dezakegu.
Eta, aurkitzen ditugu kontzentrazio altuenetarikoak, eta gainera, haien puntuaren kokapenak ere zerikusia dauka mikroorganismoekin, hango garbitasunaz enkargatzen den norbait ez dagoelako, eta orduan, higiene egoera txarra denez, mikroorganismo asko gertzen dira. Hirugarren puntuan, 3 plaketan emaitzak nahiko baxuak izan ziren. Izan ere, etxebizitza hau herriaren barnealdean dago. Orduan, mikroorganismoetan ikusi dezakegu nahiko baxuak direla 300 ingurukoak, eta mikroorganismoetan ere nabarmena da laugarren egunean egon zen depresioa, aire boladek mikroorganismoen hazkuntza oztopatzen zuelako. Laugarren puntua da aire kalitatetik okerrena daukan puntua. Bertan jasotzen baititugu, bai trafikoko partikulak eta baita portukoak. Zonarik aktiboenean dagoelako kokatuta. Orduan, lehenengo gunean, euria eta haizea egin zuenez gainera, 1000 partikula ere jasotzen ditugu zentimetro karratuko. Eta partikulekin batero bakterioak datozenez, haien kantitatea ere nahiko altua da. Gainera, puntu honetan, egin genuen konparaketa bat bi solairuen artean. Eta aurkitu genuen, beko solairuan gutxi gora bera, egun guztietan, 100 partikula gehiago aurkitzen direla. Han pilatzen baitira, bai partikula, pixu baxuko partikulak eta baita pixu handiko partikulak ere. Bosgarren puntuan, oinezkoen kale batean kokatuta dago, eta horregatik trafikoa ez du eragin handirik. Ikusi dezakegu nola mikroorganismoetan egunen artean ez dago desberdintasun handirik, horregatik esan dezakegu puntu honetan airearen kalitatea egonkorrarena. Eta mikroorganismoetan ere nahiko baxua dira emaitzak. 6. zonaldea da portutik eta errepidetik urrunen dagoen puntua. Eta hala ere behar baino partikula gehiago jasotzen ditugu. Harri txikiz osatutako zorua daukan aparkamendu baten aurrean dagoelako. Orduan, kotxeen mugimenduen arabera partikula jasotzen dira. Hala ere, partikula gutxien agertzen diren puntua da, eta baita mikroorganismo gutxien agertzen den puntua. Beraz esan daiteke, hemengo aire kalitatea egokia dela gure osasunarentzat. Behin emaitzak jakinda, irtenbideak atera genituen. Ondorioak atera genituen. Partikulei dagokienez, konprobatu genuen hipotesia, lehenengo, bigarren eta laugarren puntuetan aurkitzen baditira partikula gehien, eta hauek dira errepide eta portu alboan dauden puntuak. Eta gainera, egindako konparaketaren ondorioz, atera dezakegu geroz eta beherago partikula gehiago daudela, eta beraz, kale alturan guk gure jarduera egiten ditugun zona normalean, partikula gehiago daudela. Beraz, gure osasunaren honek eragina izan dezakela. Hazkuntza inguruei dagokienez, ikusi dezakegu nola bakteria aerobio gehiago aurki ditzakegu onddo baino. Eta puntu kaltetuenak direla, 2. eta 4. puntuak. Gainera, onddoen eta bakterioen diferentzia hau ere nabariagoa da 4. eta 6. puntuetan. Horregatik, ondorizatu dezakegu partikulak direla bakteria aerobio gehien eramaten dituztena. Azkenik, lan amaitzeko ikertutako arazoari irtenbide batzuk bilatzen saiatu ginen. Orduan, lehenengo trafikoko emisioak murrizteko, egin zetzakena da trafikoa desbideratu Pasaiako saihesbidetik, eta beraz Donostira joateko kotxeak ez dute Pasaiatik pasa beharrik. CO2 murrizteko zona berdeak ipintzea izango zen irtenbidea. Eta gero, portuko emisioa gutxitzeko, lehenengo pilatutako materiala urezta daiteke partikulen antxamendua ebitatzeko, eta gero toki erditxeak instalatu bertan kargatu eta deskargatzeko. Gainera, grafikoen emaitzak direla eta aintzien aurriak hartu behar ditugula gehien bat 2. eta 4. puntuetan, baina orokorrean denetan. Honela amaitzen dugu gure lanaren aurkezpena, eskerrik asko zuen arretagatik, espero dugu gustoko izana, eta orain galdera badituzue.